Gogoan daukazu, profesionaletara pasatu zinenean, zenbat kobratzen zenduan partiduko? Orduan lauta marra euroa zertzea duten nabena. Lauta marra horreko? Lauta bai. Da gero gezen nien bela mile. Manun bat ezuen geza. Man dobli bat ezuen. Bai. Da gero finali eta jete zinean horre gehiago eurik hartuz dion. Lau mile horreko, ala lau mile besta? Lau mile besta. Lau mile besta partiduko? Ba. Zeintzu gine bene belgia? Zeintzu gine bene belgia? Garzia inok eta zeintzu? Garzia inok eta askate, bai askate txenpaetan bine buruen. Da Garzia inoan ezak, da askate txaten, baina jente asko geze, hortzik. Da zemateko lan nosien huelgan edo? Gaztera edo zituen, bai ba, horren jokatu barik, guk ezken da, nina eurik, osea, eurik. Ez du izela gatzen jatuz bat, eta horretze besta joa behatzen mile besta jasotzen da. Da gero horre zerien, azartuz joan barrio enpresiaz, da horretze egin urte joan zerak. Eskularik? Eskularik, baitzik, behatzitik oire jasotzen harik. Bai. Orduan gainera partidu amaitute segiduen, sobre baten... Eta gehiak eta gorau. Une bankora pasako segiduen, seguramente. Eta gehiak partiduak dute juenta gorau. Sari berezirik edo zutzu emon, ondo jokatzea? Erabaztean ondainoze Moskuek, Bai? Feliz okolarezik eta erabaztean, Baina hori diru jokatzen ebena? Diru jokatzen. Enpresiak ez? Enpresiak emon zer. Kontratatuko eta punto. Enpresak mile bestak izan niri behintzet, da beste batzu behorta izango du. Partea hontiz kontra joatzen duenean orduan mile bestak izan, orduan bostera. Baina bestera lauri. Eta manu-manukoetan gehiago? Dobliek. 8.000 pesta esatu dara. Dobliek, Hori da, gehien gaurauzun partidu? Gehien gaurautena.